Kaixo Joseba, uxu hartola naiz, amezketan gaude eta basatxerri txerri nola hasitzen ditugun erakutsiko dizuegu gaur. Ni basatxerri kooperatibako kidea naiz eta gure txerri bason azke hasitako txerrik die eta nik uste beraien haragin kalitatea hortan nabaritzeala, bai zaporen eta bai kalitaten. Ni guain dela bi urte instalatu nintzen txerriekin. Erabaki izan zen txerriena gehien bat, umek dauzket eta hor du, konpaginatzeko pixkat bizitza familiarra eta lana eta dena. Txerrik ez dira beste animali batzuk bezala, hainbeste lan hor du kentzen dituztenak, eta hor du, askatasuna imateigu, familie eta lana eta dena konpaginatzeko horregatik aukeratu nun. Goizetan etortzen nahi zonea, garbitzen diet esplanada zen, eta beti begiratu aber ondo dauden edo nola dauden, eta gero ia, juten geha basoa, buelta bat ematea, eta gure lana hoxe da. Joseba, ikuste zuzen, txerri hauek zen, die oso kuriosok, dena ikutxu, dena usaitxu zen, dena jan, dena inbarrizaten duet zen, kotilak dielako zen. Txerriak dauzkegu 150, hortarako 10 hektareako lur sail bat daukegu, bi zatitan banatuta, eta gero ja, urrengoa etortzen dana, botako dugu, beste lur sailea. Txerri hauek etortzen die gutxi gora bera, 25 kilo ingurukin, hemen 5 hilabete egoten die, 5 hilabete horien bukaeran, 150, 160 bat kiloa iritsiko diezen, kanalea 120, 150 kilo tarte hortan izaten die. Basatxerrin Eusko Labele nola gauden, pentsue transgenikorik eta gabea da, eta gainentzen, pentsutiken aparte, basoan bilatzen duten edo zer gauz jaten du ezean, belarra, ezkurra, gaztaine, harrapatzen duten guzti ezean. Gero gure produktu saltzen dira bertako arategi txikitan, Eusko Labeldunetan ebai, eta inguruko beste zenbait supermerkatutan ebai. Eta produktu itzen dira elaboratuk eta baitare freskoa. Joseba, nik hemen jarraituko dut amezketan, basatxerri txerri hauek azitzen, behaiekin lanen, zuentzako produktu goixo prestatzeko, eta nahi dezuneako gonbidatuta zaude. Hala, venga, aio!